Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Galiziatik berriro, gaur Boiron gara, Cabo de Cruzen hain zuzen ere, eta Arousa itxasadarrera etorrita ikusentzuleok gaur ere, lehenik eta bingoz esan berdizuegu, aizete ederra dugula hemen, eta atzo Galiziako Telebistako kideek anemometroarekin eta gora bera batzuk bai, baina gaur zaindu dugu kokaleku hori eta datu zehatzak ematen ari da, 30 gorako ufadak ere bai, eta atzokoaren antzeko estropada izango dugu. Ea zer duen gure adituak, Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Egun aizetxua berriro? Ikeragarri aizetxua. Atzore izan genuen, hemen itxasadarrauetan aizea gogotik sartzen dela, eta batez ere hemen Boiron, nik gogoan dut estropa bakarren bat, hemen aizerik gabe, baina etorri garenen ia gehienetan aizeak eta aizea hondiak. Gaur, 30 esan duzu, 42ko aizeak ere bai. Oain artean, 30ko ufada izan da, iragarrita daude. Ikeragarrizko aizea eta gaur erabat baldintzatuko du, eta esan dezagun, hasieratik aizea joanerakoan izango dutela alde, eta etortzerakoan, beraz azkeneko luzean eta bar, nekea pilatzen denean, orduan kontra izango dute, eta, bueno, liga goitik eta betik atzoko emaitzekin, oraindik are eta biziago dago, bihar txapelketa bai, baina gaur hemen, puntu garrantzitsuak daude joko. Oso garrantzitsuak eta titular bat emateko, esan dezakegu, atzoko estropadaren antza haundixamarra izango duela behar bada gaurko honek estropada eremuaren baldintzak ikusita. Zein moldatuko den hobeto, zein izango den indartsuen eta hori bukaeran. Oain ez gara uzartuko horrelako daturik komentatzera, baina datu hauek behintzate aldez aurretik esan beharrekoak ditugu, zalantzarik gabe. Atzo Urdaibaik eman zuen kolpea, garaipen handia eta gainera puntuak sartu zizkion Hondarribiri, 3 puntura dira, eta orain estropada hasi aurretik minutu bateko isilunea, Arturo Romero Vázquez jaunaren omenez izan ere, Kaboko sortzaile eta presidente izandakoa duela astebete hiltzen, hain zuzen, telebistaren bidez estropada ikusten ondo ezik sentitu, eta ospitalera joan da zoritxarrez joan egin zitzaigun. Guk ere bat egingo dugu omenaldiarekin. Descanse en paz, Arturo, fundador. Romero Vázquez jaunaren omenezko minutuko isilunea, Cabo da Cruz Arraun elkarteko sortzaile eta presidente izandakoa, eta arrauntzalde porrokatua, pentsa ezazue, igandean ere telebistaren bidez estropada zuzenean jarraitzen ari zela, sentitu omentzen ondo ezik. Ba hemen dago, bera sortutako Arraun elkartea, begira ezazue, San Miguel Ligan 8. Galiziako Ligan, 2. multzoan, 2. ontzia, Boiroko Nautiko, lidertzan, emakumeak ere Euskotren Ligan, erein, eta hazi horrek gero ekarri ditu fruituak, Ibon. Eta ikusi egin behar da, Arraun elkartea nola daukaten, Gu, bueno, ohituta gaude azken aldian Euskal Herrian eta Arraun eraikuntzak eta obera egin dute zorionez, eta hemen gaur Gustavo Vázquezekin hizketara joan garenean, oraindik eta, bueno, garai bateko txabola ez dugu izango, baina baldintza gogorretan aritzen den jendea da hemengoa. Eta hala eta guztiz ere, lehiakor, eta baita ere arrobia zaintzen eta emakumeen arraunketa zaintzen. Bueno, itxasoari buruzko datoak Arousa itxasadarrean, itxas gora 8 gutxi aldera izan dugu, eta itxas bera ordu bia laurden gutxiagotan. Eta zelkapena era honetan dugu. Hondarribiak 80.6 garaipen, Urdaibaik garaipen bat, atzokoa Moañan, eta 87 puntu. Gero Kaiku eta Tiranek aurre hartu zion atzo, hori, San Juan 6. garaipen bat, Zierbenan lorturikoa, eta behekaldean, San Pedroko 31, gero Portugaleteko 21, 10ko koska dago hor, eta Zumaiak 12, atzo Zumaiak puntu bat errekuperatu zion Portugaleteri, eta badute hauek ere lana alde horretatik 12 badira, eta laizter izango ditugu lanerako, lehen txandako ontziak, eta
Cabo da Cruz etxeko trainerua izango da lehen kaletik, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Portugalete eta laugarrenetik Zumaia. Bestetik patroien sailkapenari dagokionez, begira nola diren datuak, Unai Osa eta Alfonso Diaz, Zumaiarra lehenengoa eta bertakoa Kabokoa bigarrena, 7 punturekin, 6rekin, Aranberri, Amunarriz eta Karpintero eta Mantzebon, gero Endika Perez eta Unai Oliden San Juan Darrak eta Irakoitz Etxeberriak 3 puntu. Beraz, Lakaixaren elastikoarekin Unai Osa, gaurkoz baita ere, eta haize kolpeak indartsuak dira. Eta anemometroak gaur estropada garaian emango dizkigun datuak, benetan adirazgarriak atzo ez bezala. Atzo esan genizuen bizpairu aldiz, haize kolpe handiak zirela, eta gero arraulariekin hitz egin da ere hau, erabat baiestatu ziguten, asko sufritu zutela atzo lanean eta baldintza gogorretan aritu zirela. Gaztainazpi jauna. Hori da, batez ere, 3 eta 4 kaletik aritu ziren treneruek, gaur bezala, itzulerako luzetan asko sufritu zuten, eta gaur, azaldu behar dugu, iragarpenaren arabera, ordu biala orden gutxitan izango da, Mariak orduan emango du, buelta, eta iragarpenaren arabera, haizeak bera egingo du, baina hemen, ufadaka ere, funtzionatzen du, haizeak sartzen da, eta gaur ere, haizeak asko markatuko du, eta kalei dagokionez, printzipioz, atzo ez bezala, Kaboko egizan da, Jon Saltzamendik izan da, Hori Otarrek izan da, nahi ez dituztenak, hasiera batean bintzat, lehenbizikoa eta bigarrengoa. Hemen Rianxo aldetik, lehenbiziko kale aldetik, korrontea hortik sartze omen da, esan digutenez, hau oso itxasagar zabala da, eta korronteak asko eragiten omen du. Beldurra, Kabokoek dute, lehenbiziko kalean han buelta eman, ziaboga eman, eta lehenbiziko minutu terdi horretan, gaurko baldintzekin, beldur dira, lehenbiziko kalean zer gertatu daiteke. Korronte eguna dira, koefizientea 76koa da, beraz, handiagoak ere izaten dira tarteka, baina ez da txiki-txikia. Eta bestetik, ikusiko dituzue, bateak, hau muskulu tokia da, eta izugarrizko portua dute hemen gainera, eta muskulu festa handia ere egiten da hemen, eta ikusten duzuenez, hauxe da, ikuspegi berezia Arousa itxasadarrean. Eta ontziak ari dira, poliki-poliki hurbiltzen, etxekoak, lehen kaletik arituko direnak Kabokoak, inolako presari gabe, eta haizea 30-etik gora orain, 32, 33. Horrentxe bolada gogorra. Horrentxe bolada gogorra. Lehenbiziko luzean aidean joango dira. Airean, Eta gero ansiago hartu eta etortzerakoan, ene. Horda epaimaia, lehiaketa batzordeko arduradunak, eta atzerapen txikitxo batekin ekingo diote, orantxari dira sartzen Kabokoak ere bai. Kabo lehen kaletik, San Juan bigarrenetik, Portugalete 3garrenetik eta Zumaia 4. Kaletik. San Juanek oraindikan minututxo bat beharko du. Lan handiak. Begira Portugalete eta Zumaia nola dauden. Alakoetan patroiak haizea alde denean ez diote ez tatxari heltzen, baizik eta balizari berari heltzen diote. Hortik etortzen dire askotan, baliza eskatzeak eta haize honekin benetan gogorra egiten da ez tatxari bakarrik heltzea. Ziatzen ditugu orain San Juan Darrak. Eta une batetik bestera, pronto. Eta gaur haizea zuzen atzetik, Atzo pixkat albotik jotzen zuen, gaur zuzen atzetik zartzen zuen. Ea ba. Olidenek hartu du. Estatxa. Haze txistu eramango duten lehenbiziko luzean. Hor dira Laurak eta epaimaian ere denak erne. Begira Olidenen lanak, estatxari hiltzen. Lagundu beharko dute. Zikiaka arraulariek. Hori da. Irtera azkar xamarra egiteko moduan dire. Hor non bai. Oraindik epaimaian hor duzue Zelaia jauna. Irterako tokiak finkatzen. Erne ba jaun Andreok. Hor non bai, Zumaia ere hortxe da, hor non bai. Gaur hori asko hobetzea.
Ez da erresa izango. Eman beharko luke. Bandera txuria goian da Erne. Itxasoko epailearen esku irteera. Bai! Garbia iruditu zain, Ibon. Bai, nire bai. Jendea ondo ikasia dago. Bai. Izan dituzte argudioak, Bai. denboraldi honetan. Pentsa. Segundu gutxitan zema puntu joaten diren, eta bandera ondo jetxita ematen dute irteera. 15 segundo eta garbi ikusten da San Juanek branka aurreti duela, Ongi irten dira arroxa. Eta begira, 22 segunduan ia trenerua. Kabo, Portu eta Zumaiari. Erne. Bai. Liga osoan, erritmo aldetik San Juan izaten da, erritmo gehien harrapatzen duena irterako une honetan. Ia trenerua. Bai. Porturi zartu dio trainerua. Bueno, goazen aurkezpenekin, hemen dituzue eskifaiak gaur Kabori dagokionez, etxean eta Gustavo Vázquezek 4 aldaketa egin ditu atzokoarekin konparatuta, Ibon. Hori da, bat aurrekalaria, Sergio Gartzia, estriborrean 2 aldaketa, Marco Antonio Silva sartu du, Ramon Blanco tosta saldatuta, eta Mazta tosta estriborrean ere, Daniel Torrado lanerako. Baborrean aldaketa bakarra, Sergio Enriquez Rodríguez, gerrian sartu du, 3. tostan. Hor, zapela zuriarekin ikusten dugu gizona. Ontzi bat, Garbi, Kabori, Zumaiari baita ere, eta Portu azken tokian 5 atzerapenarekin. Eta San Juan darren artean, Joseba Fernandez berak gaur kanpoan, eta berak 5 aldaketa egite erabaki du. 2 estriborrean, Iker Murgiondo, hoi bezala espaldan da, eta David Sainz indartsual sartu du, 4. tostan, bestetik Baborrean, Inigo Arraraz, Ibai Laboa, eta Aitor Ugarte, eta ipagarria, Peñat Izagirre, nola ekarri duen, kontranke Baborretik, akeko estribortokira, nola ekarri duen. Hortuzue Portugalete, 2 traineruko atzerapenarekin Portugalete gaur desente sufritzen, eta hemen Angel Gomezek bere burua kanpoan utzi du, eta 3 aldaketa, eta ipagarria da Portugalete ez dela izango, bihar txapelketan, eta alde hortatik ez titula asteburu honetan 3 estropa da, kuadrilla. Niri deigarrien hori egintzaite Angel Gomez bera, hor trainerutik kanpo geratzea, Julio González sartu du aurrean, Julio Gonzálezen azken estropada Orion izan zen, orduan aurreko lanetan, segora bere izan dituzten, eta bestetik Arka Itzolazar estriborrean sartu du, eta baita Peña eta Estelarra ere, Baborrean. Bueno, San Juan darren errenta gora doa, 4 Kabori, 5 Zumaiari, 7 Porturi eta Telmo Deonontzian gaur 2 aldaketa. Oikoak Jon Badiola eta Aitor Gorrotxategiren orde sartu da, eta Baborrean berriz Iñaki Urtubia 3. tostatik 2. gora ekarri du, Iñaki Raskin gaztea 3. tostan, eta Larrañaga berriz lehorrean geratu da. Ze garbi zein ondo ikusten den errenta, San Juan darren errenta. San Juan darrek lehenbiziko txandatik ere irabazi zuten bandera, Zierbenan, eta beste berezitasun bada, igandetan estropada onak egiten dituztela. Galizian gara, Galiziako telebistako kideekin asteburu honetan elkarlana, atzo Moañan eta gaur hemen Boiron, baina hauek ez dute kamera txikirik kokatzen ontzi barruan, eta alde hortatik gora bera, ez da mikrofono berezirik ere, eta hala ere gaur Fernando Lopetiki, Euskal Herritik etorrita gurekin batera, realizatzen gaur irudiak aukeratzen, eta momentuz erreferentzi ederrak hementxe ditugu. Bueno, San Juan, Kabori, 4 segundu, eta Kaboko prestatzailea Gustavo Vázquez elkarrezketatu du Ibon Gaztañazpik gaur Portuan estropada atarian. Altibajos, 1 o 2 regatas a lo mejor por malas decisiones, pero otras, bueno, porque no ha acompañado pues el azar, la suerte esa de remar en una tanda o una calle adecuada. Así que nada, yo creo que Cabo tiene un nivel para estar peleando. Cabo, que maila gehiago duela Gustavo Vázquezen azalpena, eta gaur gainera presidente eta sortzaile izandakoari estropada ona eskaintzeko asmotan, zale guztiei hemen etxean Boiron zalantzarik gabe. Ea San Juan darren nagusitasuna momentuz aipagarria, 4 eta 37 San Juan darrek aurretik, Cabo 4 eta 41 batekin,
Zumaia hirugarren 4:44, Portugalete 4:47, eta Erne orain bigarren luze honetan zailtasun handiak izango dituzte, eta haizeak gogor astintzen bai du orain. Hori da, nabarmenduko nuke, iruditu zaiz Portugaleteren ziaboga oso zabaletik izan dela, eta bestetik, kabokoek esan digutenez, oraintxe da unerik kaskarrena oraintxe izan daiteke, lehenbiziko kale horretan. Eta begira, hor kanpoan ikusten dugu, haizeak hemen barruan ez bezala, pixka bat ertzetik jotzen duela. Begira Portugaletek, Portugalete ikaragarriari da galtzen. Bai. 12-13, eta Zumaiarrentzat hau, nolabait motivazioari dagokionez asteburu honetan, bietan Porturen aurretik sartzea, oraindik itxaropenaren lehioa zabalik ustea da, ezta? Pentsa. Datorrenari begira. Hori da, ligako oraindik zenbat jardunaldi falta diren, eta honek ikeragarrizko bizia emango lioke. 6 segundu, Zumaiak Portugaleteri, ondoko kaletik. Erne beraz. Bai, gainera honek esan nahi du, itxasoko estropadak ere badatoztila orain, eta guztiz erabakita ez dagoela bekalde hori. Kontutan izan, Zumaia azkena dela 12 punturekin, Portugaleteko 21, San Pedroko 31, gero Zierban urrutiago dago 43rekin. Alderantziz, San Juan eta Kaboren artean, eta Kabo lehen kaletik, San Juan bigarrenetik, hortxe dago tartea. Ziaboga garaian 3 pasatxo, orain 5, 4. Orain eutxe egiten dio Kabok, Orain eutxe egiten dio Kabok. Haizeak ere bai, Ibon. Anemometroak gaur eskaintzen digun datoa fidagarria da eta ipagarria. Erritmoari dagokionez, San Juanek, 38 palan haizearen kontra, Segidan ari da. San Juango trenerua, eta Kabo orain eusten ari da. San Juanek 4, orain 3 ere, jetxi dute une batez diferentzia Kaboko gorriek, eta Zumaia eta Portugaleteren artean 2 traineru desente. Ikeragarri, eta orain beste segundu bat ere bai, niri iruditzen zait, hor Zumaia gauza baldin bada, bigarren ziabogara heldu, eta gero pare bat minutuan diferentzia honi heltzeko, oso aldeko jarriko zaiola, Eta klub hauek aipatuta, hain zuzen Zumaia eta Portugalete playoffeko tokian da, Zumaiaren helburua hor sartze. Badadu, eta herrian bertan moain izango da Galiziako txapelketa, eta goizean hortxe Patxi frantzesek erabakitako arraun aldaketa hori. Pentsa, gaur bertan Xabier Rostolazak, hor espaldatik duan mutilak bai, hor atzo ibili zituzten. Hau, Kabo da, bai. Arraunekin dabiltza, eta Xabier Rostolazak berak esan digu, arraun horiekin, batez ere, haizearen aurka ikeragarri gustora, sentitu zirela, eta beraz, espaldiko lege zaharrari eutxi egin dio frantzesek ondo funtzionatzen badu, segi horri. Psikologikoki ere, eragina izaten du, atzo, asmatu egin genian, segi horri, baina horrekin bakarrik gero aldaketa hori egin duenerako, zerbaitik egingo zuen frantzesek. 5 segundo, San Juanek lehen luzean ere lortu du, errenta hori, ea ba. Zumaia eta Porturen artean 8 segunduko tartea, momentu txarrak Portugaleteko entzat. Oso txarra ere, orain nekea pilatzen hasiko zaie, albora begiratu eta Zumaiarrak ikustez, Kabo zerrezanik ez, eta San Juan aurretik. Argi orain, San Juan eta Kaboren arteko porroka honetan. Eta lehen esan duguna, Portugaletek 2 estropada asteburuan, Zumaiak ere bai, eta hauek ez daude txapelketetarako, hauen lehia nagusia, hemen dago ligan, San Miguel ligan. Hauen txapelketa hauxe da. Zumaiak Portugaleteri 10. Hor gertatu daiteke, haizeak gora edo bera egingo balu, gerta daitekela bigarren edo hirugarren txandako talderen bat, hor tartean saltzea. Barren lineatik adirazi diate, seinalea minutu pare batean edo ez dela heldu behar bezala Euskal Herrira,
barkamena eskatzen dizuegu, guk hemen normaltasunez egin ditugu emanaldi lanak, eta hortan jarraituko dugu, hortan saiatuko gara, gogoratu Boiron garela, Cabo da Cruzek antolatutako estropada da, hemen bere portuan, bere auzoan, Arousa itxasadarrean, Boiroko 26. bandera jokoan, San Miguel igari, aurten dagokion 9. jardunaldia dau. San Juan estropadaren buruan, 3. luzean Garbi, 4 segundu Kabori, eta Zumaiak ere errenta nabarmen hartu du, eta igotzen ari da, 12 segundura orain, Portugaleteren aurretik. Portu sufritzen. Zehar erortzen ari dena Portugalete da, Pixkanaka, Zumaia Portugaleteri segunduak sartuz, eta orain, enuke jarrilerako tostetan egon nahi. Hor behar da orain, eskarmentua, eta joan dituk, estropada zaila jarri zaigu, baino, segi moteleak, zer gerta ere, gero hemen gauza gertatu egiten dira, haize aldaketak edo, puntu bat galdu edo bi, hori irailean ez da berdina izango, Haize ufada haundiak, 35-37 ere igo daune batez, iragarrita genituen, eta toki haizetxoa dugu hau zalantzari gabe. Ia bitraineru, San Juane Kabori, eta San Juane espada, txanda aldala irabazi, eta gero zain egon, haizea gora egiten duen. Hori da, eta zailkapenean ere, atzo Oriok, San Juani, 3 puntu atera zizkion, baina San Juanek Orio 4 puntura du, Orezko txandak arituko den tiran 5 puntura, eta hemen badakigu, hor erdiko multzo horretan ze gora bera, ze puntu dantza dagoen, eta orain San Juanek heldu. San Juanek orain gauza bat du ona ikusteko. Kabo ez duzen ari dela, eta bere hortan jarritu behar dute. Estropada bat hautsia da, San Juan da Kabo, aurretik eta Zumaia eta Portugalete, atzetik eta Zumaia eta Porturen artean, atzo segunduak izan ziren bukaeran, eta gaurkoa ere haundia izango da. Atzo Zumaia eta Porturen artean 3 segundutxo izan genitun, baina gaur diferentziak oso haundia ditugu, Ibon. Bai, eta beste kontu bat ere, nabardura bat egingo nuke, 2 egunetan ondoko kaletik joan da, Zumaiarren kexa edo pena hori zen, azken jardunaldietan, bat lautik eta beste lehenbiziko kaletik joan dela, 2 egunetan ondoko kaletik joan da. 0-2 San Juan darren denbora, eta 3 segundu terdi gehiago, Kaboko gorriek etxekoek. Horain Zumaiak hori egin behar du, segurutik Ziaboga. 0-2 San Juanek, Kabok 0-6, Zumaiak 15 eta 19, eta hemen Portugalete, ez da bilfin. 3 Ziabogetan, iruditu zait jarrilera pasa egin dela. Orain nabarmen. Zer den, Neurri hartu ezinik, Ibon. Hartu ezinik. Iruditzen zait, errespeto osoarekin izan da. Angel Gomezek, Julio baino gehiago ziurtatzen duela. Aurre hori, hori ikusten ari gara. Bizitza osoan, jardun da hortan, Angel Gomez, pedreñan da. Eta gero, esan dezagun, Ziaboga, guk patroia eta aurrekoa aipatzen dugu, baino, kuadrilla osoak eman behar duela, Hor, balantzatxoro bat nahikoa izaten da, baborrek gortzen ez badute, aurrekoak ezin izaten du, bere lana egin, eta askotan aurrekoak ikusten dugunean utxe egiten, gerta daiteke bai, bere utxe egin izatea, edo besteek eragindako utxaren ondorioz ez asmatzea. Atzean ere 13 segundo. Aurrean ordea Kabo ematen du hurbiltzeko asmoarekin gogor ari dela. San Juan buruan eta Kabo 3-4. Eta begira treneru horren atzeak, gora eta bera nola dabilen. Hau aizeolatu, baina aizeolatu gogorretakoa da. Ikera aurrea ere bai, zuritasunak. Hor bakarren bat gaur pestainatxoarekin ikusiko dugu. Adek erritmoa dagoeneko hasi dire igotzen. Erritmoi dagokionez, San Juan, normalean, Kabo baino erritmo altuagoan joaten da, eta margen gehiago dute erritmoa igotzeko. Erneba, traineru bat besterik ez San Juan eta Kaboren artean, eta atzean Zumaiaren errenta oso nabarmena da. Ontzi bat garbi San Juanek Kabori, baina metro asko ditugu oraindik. 800 metro falta dituzte balizetara iristeko.
Eta laiste kabo sartuko da, hemengo, bueno, barra honen, babespean ere, hor ere zerbait izango da. Eta haizeak, hemen xuxeneti bai, baina iruditzen zait pixka bat, zerbait, aldatzen ari dela, Mikel? Babesa agian izango dute, ekialdeko ikutuarekin orain haizea. Iruditzen zait, transmisioarekin hasi garenean, zuzenago ari zela. Atzo ere, haizeak errolatu egin zuen, norabide aldatu egin zuen, eta horrek nire iritziz, onura ekarri zaioke lehenbiziko kaleari. 2 segundura argi, Urbiltzen, bai, urbiltzen. Kabo ez dutzen ari da, motivazio aldetik ere bai esan beharrik ez dago, etxean, zaleen aurrean, gogoti zaiatuko direlago. Hor dago burruka, San Juan Kabo, San Juan errenta politakin ibili da, baina poliki, Kaboko gorriak segunduak errekuperatzen jaten ari dira. Irtera egin baitu, aparta, San Juango kuadrileak, eta orain Kabo, San Juan eusten, San Juan ere eusten. Hor beste kontua ikusten dudana da, Zumaia eta Portugaleteren artean, zulo handia dagoela, eta hemen haizeak gora egin ezkero, hor tartean ere treneruak sartu daitezkela. Kabo atzetik aurrera oso indartsu dato. Atzetik aurrera, ritmoa. Etorri dira San Juan darren parera eta aurretik kokatzeko asmoarekin gainera. Aurten halako atzetik aurrerako ikusgarriak ez dizkio ikusi, baina gaur bai. Beira, 40 palan jarrita dagoen. Kabo eta San Juan eta Kabo Jaun Andreo. Arauza itxasadarrean. Egira, 42 palan, bai. Haizearen aurka. Gaur erritmoa altxa baino, altxatzen jakin egin behar da. Eta biak, San Juan bera ere lehenbiziko kalera dato. Nire ustez, babesaren bila. Kabo ere bai, eraba 0 kalera torria. Eta San Juan eusten orain, Ea ba. Bukaera harrigarria izango da, 200 metro igo. 200 metro, argi, San Juan ere. Ez nahi zeu sortzen. Kabo Branka aurretik sartua du. 0 kalera torri da, zeharo, Kabo. Ea ba. San Juan ere lehenbiziko kalera. Biak ondo orain, pare-parea. Hau amaiera. Zumaia ere estriborrera torria da. Kabo San Juan. Tosta pare bat aurretik agian gorriak. Hala, ematen du. Kabo San Juan. San Juan estutzen. Kabo. Tosta bat. Azkenik segundu erdi bat. 20 eta 23 Kaborentzat. Eta 20 eta 24 San Juanentzat. 51 eunen momentuz, baina bideo finixarekin hori aztertu eta zuzenduko dute. Baina Kabo aurretik, 3. Zumaia orain. Asteburua Zumaiarentzat. Asteburu ederra, pozik egingo dute vuelta Euskal Herrira. Eta hemen dator orain, Portugalete. Portugalete. 29 segunduko atzerapenarekin. Zumaiarentzat 20 eta 48, Portugaleterentzat 21 eta 3 segundu. Kabo eta San Juanen artean nolako luze ikusgarria, hor dira pozik Kaboko gorriak eta pixkat etxipena jota San Juan darrak. Azkenean 28 eunen zuzendu dituzte datuak eta azterketa eginda, orain 74 Kabo zuzendua zuten, orain San Juan, 24 eta 16 Kabok, 24 eta 80 San Juanek, 74 eunen Galiziarren alde. Goitiberako estropada horiek izaten dira, kaskarrak eta hoz zapore, petrala uzten dutenak, San Juan darrek, lehenbiziko ziabogan, nola zuten estropada, nola alde egin duten, eta gero eutxi ezin, estropada oso gogorrak izaten dira horiek, eta orain burumakur San Juan darrek. Emaitzari dagokionez, bintzat. Kabo berriz, Gustavo berak esan digu, irregular, dabilela urte osoan zer, horixe ikusten ari gara, baina erakusten duenean, aurtengo San Juan honi aurre hartzea, ez da txorakeria, eta erdiko borroka horretan ere, zar daiteke Kabo,
Eta bestetik beko lehiari begira, Zumaia eta Portugaleteren artean, asteburu honetan 2 puntu jandizkio, bueno, 2 esango dugu momentuz, gero ikusi beharko da. Segun eta haizearekin gertatzen den, haizea gora egiten badu edo, hor tartean segundu asko daude, 14, eta beste ontziren bat ere koka daiteke hor bate daki, baina gutxienez, 2 puntu horiek jandizkio Zumaiak Portugaleteri, eta honenean Porturentzat 8 diferentzia izango dute gaurko egunaren ostean. Eta hori da gauzak aldatzea asteburu batetik bestera, Pasaden asteburuan bazirudien, bueno, Zumaia urruti zegoela, triste zegoela, hilik zegoela, eta orain Portugaletekoen itzulera, ez da ba, samur horietako izango. Hemen ari gara ikusten, bukaerako lan hori. Begira, bukatuta, toz hautzita zulora. Oso amaiera polita izan dugu. Eta, ea ba, haizearen bataz bestekoa, 26,8, Ibon. Ikeragarria. Hori estropada ikeragarri nekeza izaten da, eta estropadan bertan, arraunketari dagokionez eta aldaketa asko izaten dira. Ez dauka zerikusirik, aruntz joan, edo nuntz etorri. Neurriak ere bai, Miguel, entrenamentuetako eta palankak eta askotan, azte osoa jardun, erraminta batekin, tresna batekin, ona etorri, olako eguraldia ikusi, eta zer egin behar da. Komeniko litzake, aruntz joateko aizearen alde, erreminta gogorra. Baina etortzeko biguna, baina arraun sortarik aldatu ezin, ziabogan. Hor, bueno, duela urte batzuk, garatu zen sistema bat, ziabogan bertan, arraunari giroa egin, eta zertxo bait bihuntzeko edo gogortzeko, ez dakit orain erabiltzen duten, baina hor askotan asmatu aditza erabiltzen dugu, eta zentimetro bat arraun joko bat moitu, bai palanka, bai arraunen zabalera luzerak, ikeragarrizko aldea izaten du, eta gu askotan hemen jardun egiten gara, baina entrenatzaileek gauza horiek atzotik gaurrera egin egiten dituzte, edo gaurko estropadatik bihar lekeition, pentsa, ze izango den, ez baitauka zerikusirik. Ez du zerikusirik. Eta hoie dira gainera, entrenatzaileek giltzapean esango dugu, gordetzen dituzten sekretuak, ez da, Ibon? Hori da. Ez hurbildu gure ontzira. Hori da. Ta metro batekin are eta gutxiago. Hori da. Zer gertatu da, bueno, kale txarrata, besteak erondo da biltza eta hor da. Bueno, bada, autokritika ere publikoki egiten duenik, Zate baterako Josua Fernandez dola... Bai, jauna. Ez dut asmatu, bueno, nahiko esan du, hori izan baldin badu. Bai, eta aipatu dugu, badakigu, 22ko palarekin ere ibili direla, kaikutarrak, eta ari direla. Hori da. Iaz, bueno, beste treneri batzuk ere probatu zituzten, arraun horiek, baina gero, onbeste aldagai dira arraunaren barruan, palaren luzera, palaren zabaleroa, arraun osoaren kainaberaren luzera, palanka bera, toletearen neurria. Bueno, tesi oso bat beharko litzateke horren inguruan. Horri izaten da askotan gakoa, Asmatzetik ez asmatzera, ibiltzetik ez ibiltzera, dagoen diferentzia. Ea ba, bandera txuria, epaimaitik eta aztear da bigarren txanda. Lehen kaletik San Pedro, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Astillero eta badoaz. Badoaz, Laura. Eta hemen zer? Ba hemen ea nola erantzuten duten Orillotarrek, eta ea nola moldatzen diren Zierbenakoak baita ere, gogo galantarekin. Bueno, txapelketetan eta ondo, txapelketari begira, biharko Euskadiko txapelketari begira, benetan garrantzitsua dau. Gogoratu, Kantabriako txapelketa ostegunean izango dela, eta alde horretatik asteburu honetan badutela abantailatxoa Astillerokoek, alderantziz hori karga izango da, datorren asteburuari begira. Bueno, San Pedro, Arostegik badu horbere taldea, eta ez du ezer aldatu nahi, Ibon? Ez da ezerre, atzore izan genuen, kuadrilla honetan aldaketa oso gutxi egiten duela, orain uztailean, bintzat Jose Manuel Oiarbiderekin hitz egin dugu, gaur goizean eta zen dugu. Bueno, oso ondo ari gaituk, orain, maila honi eusten diogun, tartea zabaldu Portu eta Zumaiarekin, eta gero-gerokoak abuztuan, eta horri begira, Mikel Arostegik gaur ere, ez du aldaketarik egin. Hori Jogarbi aurretik. Segundu pare bat hartuta, Josean Aizperroren kuadrilla, ea ba.
behar du Oriok, atzo ere, batez ere haizearen aurka, asko kostatzen Oriotarrei, burumakur bukatu zuten, eta nik uste dut zorpadon bat behar duela. Bost aldaketa gaur, Ibon. Hori da, Estriborrean bi, Alain Osanbela bosgarren tostan, eta Odei Arrizabalaga bigarrengoan, Unai Etxeberria espaldara eraman du, eta Baborrean berriz, Ibon Arruti espaldan, Oier Aizpurua bosgarren tostan, eta pasaden astean, hanketik ikusi genuen Martxel Aldai debutaria, bigarren tosta Baborrean. Irtera ona behintzat, Oriotarrena. Astillero bira, irura San Pedro eta Zierbena. Eta Zierbenari dagokionez, Juan Zunzunegi entrenatzaile Galiziarrak, bost aldaketa egin ditu gaur. Estriborrean bi, David Iglesias, Trentxerpeko semea eta Asia Hernandez. Eta Baborrean berriz, hiru Josu Elizondo, Mario Hernando eta Álvaro Gallego. Eta aurrekalaria, Elaidio Sánchez, txirrendularioia, aurreko lanetara pasadu. Ontzi bat Oriok, Pedreña o Astillero barka, bi segundura, irura, hor da bildantzan, San Pedro irura eta Zierbena laura. Ontzi bateko errenta. Eta hemen Astillero, Dani Perez Galiziarrak prestatutako kuadrilla, eta honek bost arraunlari eta patroia ere bai, aldatu egin ditu. Hori da, larun batetik igandera Dani hori xari egiten, lau bost mutil aldatu, patroia egia gehienetan, asteburu denetan ez dakit, baina gehienetan aldatzen du, gaur Iban Gomez gaztea da, eta gero, nabarmena, biankekoak aldatu dituela. Baborrean Alfonso Lanza eta Daniel González Estriborrean. Egin duena da, atzo hanketik aritu zen Raul García, aurrera bota, eta Baborrean David Pérez eta beste Daniel González hartu. Juan Zunzunegiren hitzak ekarriko ditugu pantailetara, Orio buruan, 2 segundura Astillero, Laura, San Pedro eta Zierbena, eta hemen Zunzunegik estropada aurretik ekaian esandakoa. Bien, una regata más de las 3 que tenemos seguidas este fin de semana y el lunes, y ayer una regata, bueno, no buena de todo, pero un resultado aceptable, digamos, y bien, a gusto. Sí, hombre, tienes que ir jugando un poco con la gente, pero la pelea que estamos metidos en Liga tampoco te da mucho margen para muchas cosas, pues, y el lunes pues una regata para probar otras cosas de cara a final de temporada. Sí, está claro que en la tanda que estemos hay que ir a ganarla. Si ganas la tanda, pues te aseguras meterle puntos a los que están en tu tanda, y si no la ganas, pues te pueden meter puntos o se puede meter otro en medio de otra tanda. Entonces, con lo ajustado que está todo, hay que pelear hasta el último segundo. 23 puntu ditu Zierbenak, 43, bederatzigarren tokian zelkapenean, Kabok 45, gaur Kabok erreferentzia markatu du, eta txanden arteko konparaketan, hori joari da, demorarik onena markatzen. Konparaketan San Juani bat, baina gero ikusi dugu Kabo atzetik aurrera etorri eta Kabok egin duela bai lan ederra. Bueno, erreferentzia, San Juanek 4 eta 37 maniobran, Oriok azpitik 4 eta 35. Eta 6 segunduko atzerapenarekin gero Astillero eta Zierbena eta San Pedro hortxe lanean. Ea orain, maniobra ostean Astillero hurbildu eginda eta. Orain, lehen esan duguna, kontuak zeharo aldatuko dira. Dagoeneko begira, bi patroiak nola doazen, makur eginda. Irako itxere, ala joango da noski. Hori da. Segundo bat. Eta baita, Ugetz Mendizabal ere. Orio eta Astilleroen artean bat, San Pedro irura, Zierbena bostera, orain beste estropada badugu. Orain zer eskatzen du, arraunketak normalean aurrera bila gutxiago jun, korputza mende hartu, eta batez ere, ondo bukatu arraunketa. Ea ba, nola erantzuten duten orain San Nikolas ontzian hori jotarrek, Astillero hurbildu eginda eta. Hortxe irtera egin du, Oriok zoragarria 3 segundo horretik ibili da. Ea orain. Astilleroren purruztaldi honi nola uzten dioten. Arraunen ondo bukatu zori, begira, persari gabe, horrek ez du aitzekiri. Sartuta, hola ondo bukatu. Horbestia ikusten duguna, Estriborrankean hendik Alberdi, hau normalean azken urteetan, inoiz bai hanketik, baina batez ere, aurrealdean aurreko lanetan, Brankari espaldatik ikusi dugu, eta orain, hor Unai Etxeberria aritu izan da, gaur Unai Etxeberria espaldan da, eta ikusten dena da, Aizperro ari dela, bila.
Ea ba. Asmatu beharra dago, bilatu bai eta gero asmatu. San Pedro ere mendela, Ibon? Begira, San Pedro tarren branka, pantailaren azpikaldetik. Bai, eta gogoan izan, nola bukatu duen Kabo Kruzek, Kabo de Kruzek, hor babes hartu duenean, niri ere ala iruditzen zait, haizeak norabidez aldatzen duen enean, lehenbiziko kale honek, batez ere bukaeran, onurak izan ditzakeela. Baina begira datua, Konparaketan orain San Juan eta Kabo hori jo baino segundu bat bizkorrago. Hemen kontua da haizearen eragina orain, erabaki ora izan daitekela, bai hemen eta baita orezko txandan ere. Hori da, eta askotan haizearen bataz bestekoarekin jarduten gara, baina haize mota honek askotan purruztadak izaten ditu ufadak, eta hori bataz bestekoan ez da neurtzen. Haizeak ora bai, baina haize ufada horrek haizearen kontra hartu, haizearen alde baldin bada, zenbat eta haize gehiago, hobeto, pentsa, zer izaten den. Hori kontxako zailkapen estorpadan da, askotan horrek erabakitzen du. Sartu esartu aldea hori izaten da. Entrenatzaileek eta diotinean bai, sortea, horrelako xitan, berda. Begira beste datu hau. Zumaia, Zierbena eta San Pedro baino segundu bat bizkorrago. Argi ba. Horrek zabaldu egingo luke, bukaerako tartea Zumaia eta Portugaleteren artean. Argi beko borroka horri, Argi beko borroka horri. Begira, haizearen aurka, 32 pala. Eta haizeak 32-33 kilometroko abiadura. 32 pala. Ikusi izan ditugu, haizearen aurka banderak irabazten 32-33 paladetan. Eira hori bat presari gabe. Aurrea ere, nola ikusten libre, segidan. Pestainari gabe. Astillero ere begira, Ondo. Eta ipatzekoa, Astillerok, Iban Gomez arrobiko patroitxoa duela. Patroitxoa diot, mutiko gaztea. Patroia benetan, hemen jartzen dutenean, kontrastatutako patroia. Bai, eta gazteak zailtzeko, gaur bezalako giroak behar ditu, Astilleraren inguruan gogoan dut, Sevillan, laugarren leku egin zuenean, danok txundituta nola geratu ginen, eta posibleotea. Bai, posible da. Badabil ontzi hori. Bai. Badabil. Iaztik, nabarmen, beste aurrera pauso bat eman du, Dani Perezen taldeak. Leno Kabo lehen kaletik ikusi dugu indartxu, baina orain San Pedro sufritzen ari da eta haizea gora. Haizea gora nabarmen. Nabarmen, eta hau txanda honetako ontzi guztien kalterako da. Orain haize ufada galanta sartu da orain. Orio, San Juan eta Kaboren atzetik litzateke une honetan. Erne. Eta Zumaia ere, Astilleroren eta hori horren gandik oso aparte ere, ez? 10 segundo. 10 segundo, hori horrekin da 4 segundo galduta. Ontzi bat hori jo Castillerori. Eutxi egin dio. Bai. Kuadrilla horiak Irakoitz Etxeberriak eta bere mutilek. Eutxi egin diote Astillerren erasoari. Orain ziago gaun bat, eta atera hortik segituen behar. Egira, 32-33 paladan, minutu inguru, minutuko, 4 paladak gehiago joz ikusiko ditugu. 10-0 batekoa markatu du San Juanek, lan erditan. Gero gogoratu, Kabok irabazi duela, 74 hobetuta San Juanen denbora, Kabok irabazi du lehen txanda. Hor da hori jo. Ea ziagoak, 10-0 zazpi. Guztiek segurutik, San Pedro begira nola joan den. Urrutitxo. Hor izaten da, neurtu egin behar, seguruti bai baino, guztiek zabaletik, ziurtatze alde baino San Pedro joan egin da nabarmen. Astillero, 10 eta 10, Orio irugarrena, bueno, a ver, hemen nola ditugun gauzak, San Juanek 10-0 bat, Kabok 10-0 bost, Orio 10-0 zazpi, Astillero 10 eta 10, gero Zumaia izango genuke 10 eta 13-urekin, 10 eta 14 Zierbenarentzat, San Pedro 10 eta 15, gero Portu 10 eta 22. Eta orain berriro, maniobra ostean, urbildu egin da Astillero. Begira, traineruaren aurrean, hor nola sartzen den ura, begira. Ez da ura trainerura sartzen, baina babeslearen, izki horietaraino ere heltzen da. Orain dagoeneko guztiak erritmo altzata. Haizearen alde. Hori jok bi, Astillerori, eta gero burruka polita Zierbena eta San Pedroren artean. Zierbena irugarren kaletik ari da, San Pedro lehenengotik.
Beraz, 100 metro bien artean, bada zerbait kontuan hartzekoa. Hori da, eta gero hemen aizearekin ari gara, gaur nabarmen aizeak du hemen eraginik handiena, baina hemen korronteak ere badira, hendik ikusten ez direnak, ni iruditzen zait batez ere korronteak hankanpoan tirako duela. Eta aizea orain alde dute, eta ematen du luze honetan berriro pitin bat jetxe egin dela. Nire iruditu zait, bigarren luzean, ziabo galdu baino minutu terdi lehenago, horri keragarrizko haize bola da, jasaten dutela, bigarren txandako lau ontzi hauek. Orain treneru bete-betea, Orio Castiller hori. Hau izan daiteke unea, Orio, 36 palan, Orio. Baina Astillero hortxe da, Ibon. Bai. Bukaeran. Eta konparaketan aurreko txandakoak aurretik. Aurretik bai San Juan eta bai Kabo. Hori zaindu behar dugu. Kaboko 20-24, 16koa egindu San Juaneko 20-24, 80. Orain adibidez, beko burrukari begira, Zierbena eta San Pedro, Zumaia baino segundutxo bat bizkorrago, baina etorri egin behar da gero aizearen aurka. Hori da, torkeiziak markatzen duen moduan, aizea horti sartzen da, atzeti bai, baina pixkat, hor baborranketi bezala, zerbait. Begira hor, nola dagoen, urrazale hori, Miguel. Bene, atzore izan genuen, izate baterako, Zumaiako entrenatzaileak, bere mutile aizea agindu eman zien, ia agindu bakarra, arrauna garbi atera, aize olatu hau, batez ere hor izaten da, eragoz penago hor izaten du, arrauna ateratzeko unean. Olatu haundia, altuera haundikoa ez da izaten, baina oso jarraia, segide haundikoa, eta malda haundia duena. Hor ezin da trabatu arraunik. Hori orain Kaboren denboran markatzen. Baina Astillero hori, Astillero ere hortxe, Ta atzean ere burruka hor da, 8 segundo, San Pedro eta Zierbenak duten atzerapena. Segundu batzu badira, baina dena ez dago hemen erabakita. Hori joala ere, hasieratik joan da eta eusten ari da. Astillero gain-gainean du, baina beti hori jotaren branka aurretik. Jokatzeko gogorra, gogotik. Begiratu Oriotarren kasuan, begiratu estriborrera eta hortxe. Lappa bezala itxatxita, Astilleroko treneru, ezin gainetik gendu. Eta urak oso naziak hor kanpokan horretan. Ikeragarri. Pentsatu ere ezin du egin hor zer dagoen. Begira diferentziak, atzekontzien artean, Zierbena, San Pedro, Zumaia, baina lehen, bigarren luzean, garbi ikusi dugu, haize kolpe handiagoak izan direla, eta Zierbena eta San Pedroren kaltetan joan dela hori, eta Zumaiaren mesedetan. Ikusiko dugu, laugarren luzean, maniobraren ostean zer gertatzen den, 100 metro hortxe dira, balizatik oso hurbil. Begira banderatxoa, nola izea pixkat okerretik sartzen den zeharka, orain patroiak ere, balizaren bila joaterakoan baten batek metro gehiago ingo ditu. 15-2 San Juanen markaturiko denbora, hor dator hori jo. Eta oso hurbil Astillero. Hau ere ziago gaize honekin zaila, Oso balekoa, horiok. 15-4 San Juanek baino bi gehiago. Astillero ere hortxe, segundu terdi beranduxeago. Orain hobea San Pedrok, bigarrena baino. San Pedro Zierbenarekin dator, Bai. Ea ba, hori jok 15-4. Erne lankideok, hor goiko izenak etzeuden ondo, zuzendua da jadanik, eta Orio Castiller hori 2, San Pedro 8-9 Zierbena 10. Ea orain, zer erabakitzen duten aizperrok eta irakoitzek. Nahi duten lekurena izan ezkero, aukera badute, estriborrera etortzeko, babes bila edo beste erabaki askotan, eta askotan asmatu egiten da, Bigarren luzean Astilleraren abiaduran etorri dira, Oriok bere kalea mantentzen badu, Astillerok ezin izango du sartu. Ontzi bat, Orio Castiller hori, eta San Pedro geutxi egiten dio. Segundu bat, atera dio Zierbenari. Oriorentzat oso garrantzitsua izango litzateke, gaurko txanda irabaztea. Moralari begira eta, biharkoari egiteko oso garrantzitsua ere.
Jalen itzulerakoan 32 palan etorri direla, baina orain ez, Orain ondo bukatuz da bai, baina, ia 35 palan. Kabok baino 2 segundo gehiago hori zainduko dugu. Kabok lortu baitu garaipena lehenengo txandan. Ea ba. Aizea berriro 30 kilometroko abiadurarekin. Ene. Arrauna sartuta hor, bizkarrarekin atzera. Bizkarra izterrak herriak denak behar dira hor. Indarra nola aipatzen dugu askotan batioa, Miguel. Orain antzematen. Hor sartu, eta hor gerrian, 3-4, zaldi jendea, mugitzen duena, orain hor sartu eta hor indarra behar da. Indar brutua behar da. Atzo iluntzean Moañako estropadari beste huelta bat ematen eta datuak ondo aztertzen eta Urdaibaik non egin zuen hor mina, etortzerakoan aizearen aurka. Etortzerakoan. Horria sokatira edo harri jasotzea bezala sartu eta hor behar da, hor. Beste segundo bat orain hori, Castillero. Kabo eta Orioren artean, Kabo segundu bat bizkorrago. Hau garrantzitsua izan daiteke. Orio Kaboren aurretik sartzen bada, bate daki gero, ze gertatuko den horrezko txanda. Astillero 2-3 gehiago ez da erortzen. Gehiago ez da erortzen, eta oraindik saiatuko da, Astillero oraindik joko du. Sarreraren bat egingo du Astillero oraindik. Eta San Pedro eta Zierbena, Zumaia baino, 4 segundu bizkorrago. Zumaiarrak adi egongo dira, Orain, Telmodeunari kandela bajartzeko momentu hona dute hau, Aize ufadaren bat bidaltzeko. Bai, indartxu aldala. Bai, begira Astillero. Oraintxe sarrera Astillero, oraintxe. Aizearen aurka begira, 39 pala markatu ditu hor. Oraintxe. Astillero sarrera, Orio, genola erantzuten dion. Orio erabat estriborrera Orio. 0 kalera. Astillero ere zerbait egin beharko dua. Eta, aizu, lehen txandaren bukaera harrigarria izan da. San Juan kontrolpean mantentzeko gai izan da txanda, baina bukaeran Kabo aurreratu da. Eta hemen ere Astillero lanak emateko asmoarekin dator. Bai. Eta atzetik San Pedro Zierbenaren aurretik. Burruka estua horrere. Ez dirudi, Zumaiak Portugaleteri beste puntua sartuko dionik, begira, Orio nola etorri den babesaren bila, estriborrera, San Pedro Orioren uberan, eta Astillero iruditzen zait, kaleari heltzen ari dela, Antxelanerako buzua garri, eta venga, 4. kaletik. Aire. Eta garbi luze honetan, bigarrengoan baino eragin txikiagoa aizeak, Oriok ere gora oraintxe. Bizitzen hemen biak. Azken 300 metrotan ditugu. Orio eta Astillero. Oriok orain abantailari badu, orain behar du. Babesgune honetan. Ea ba. Orio Kaboren denboratik, segundu pare batera orain. Astillero ere bai jakina. Parekaturi datoz biak. Biak sarri joz, 40 palan biak. 40 palan, Ba begira, nolako erabaki hartu duen Astilleroko patroiak, Bai. Eutxio. Esan du, aizia denean izango da, eta venga, metro gehiago ez dizkiago egingo. Une batez branka aurretik sartzeko. Hortxe dira ba. Erne, Orio Astillero, Orio. Segundu berean. Orio Astillero, Orio. 24 Kabo. Urdinak, Astillero. Astillero, azkenean Orioren aurretik, jaun Andreo. 24, hain zuzen Kabok ere 24 egin du. Ea non kokatzen den. Ikaragarria bukaera baita ere orain San Pedro eta Zierbenaren artean, eta ze posa ugaitzek, beso altxatu eta aurretik zartu gaitu. Beste puntu bat berako, Bueno, 6 besterik San Pedro eta Zierbenaren artean. Eta Kabo, Astillero, San Juan eta Orio, lehenbiziko laurak. Segundo batean. Segundo azpitik lehenbiziko, Zer den, segundu bakar batean gaurko giroarekin. Bideo finisharekin aztertu behar da. Begira bataz besteko orain, bigarren txandan, 28,8. Ea ba, 24 eta 16 Kabok egindakoa,
Astilleroren denbora 20-24, 53. Gero, San Juan kokatuko litzateke 20-24, 80. Eta jarraian Orio 20-25. Zer den, Bi puntu joantzezki hori jorio. Bai. Uskeri batean. Sinisten ere lanak. Lau enbarkazio hauen artean segundu bat. Zailkapenean ze gora berakarriko dituen. Eta San Pedro 5, 6. Zierbena, 7. Zumaia, 8. Portugalete. Jaun Andreok, iragarkiak orain. Gero, Orezko txandan, lehen kaletik Tiran, 2. Kaiku, 3. Hondarribia, eta 4. Urdaibai. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Galizian gara, Arouza itxasadarrean Boiroko 26. bandera jokoan, eta Kabok erreferentzia hortxe du 20, 24 eta 16. Zer gerta daiteken hemen? Ba ikusiko dugu. Momentuz, 20 eta 24ko kronoarekin 3 ontzi, eta segundo bat eta 900 hori jo. Baina, denbora, Kaborena da, 20, 24, 16. Hori da referentzi ona, eta hori hobetu behar da hemen bandera irabazteko Ibon. Bai, eta garko aizearekin eta denborak kontuan hartzeko modukoak, Hemen bi aize bolala, 2. da 4. luzeetan aurka izatean nahikoa da, bueno, batxanda irabazten duak, banderak ez irabazteko. Eta bestetik, naharmenduko nuke, lehenbiziko pitxandak ikusita, azkarra aztertuta badirudi, kale artean ere, bueno, Gustavo berak esan digu, bueno, ez dela parteko diferentziarik izaten, bere iritziz, eta ez dirudi lehenbiziko bietan egon denik. Eta Astiller hori ondo atera zaio, lain zuzen 4. kalea zuen, eta ez da etorri, eutxi. Eta emaitzeari erreparatuta, azken luzean estriborrera jo duten Oriok eta San Juanei, bueno, emaitzari dagokionez, Kabok eta Astillerok aurre hartu die, azken luzean. Kabok lehenengo kaletik egin du estropada, bai. Eta Astillerok 4. kanpo kaldetik. Ea ba, lehen kaletik Tiran, 2. Kaiku, 3. Hondarribia, 4. Urdaibai, atzoko Garailea. Zailkapenean 3 puntuko errenta du liderrak Hondarribiak. 80 puntu Urdaibik, 87. Eta Kaiku, traineru, bueno, zaharra ez dugu esango, egokitu berriarekin. Atzokoarekin. Atzokoarekin. Lehorretik epaimaitik ontziak behar bezala kokatzen ari dira. Hor nonbait izango dira ba. Hor nonbait, Urdaibai zerbait, orain txe. Bandera txuria gora. Erne itxasoko pailaren agindutara irtera, bai! Ordoaz ba! Ea ba, Jaun Andreok. Tiranek segundutxo bat galdu duela. Adierazten digu hemen GPS-ak. Eta Kaikuren, tirazoa. Bueno, segundu berean, Urdaibai Kaiku Hondarribia. Eta guztiek, lau traineruek bihar txapelketa. Tiranek kilometro asko egin gabe, etxera bueltatu eta han bertan estropada. Eta Euskaldunentzat bidai luzea eta bihar arratsaldeko 6etan Euskal Telebistaren bidez ikusgai Euskadiko txapelketa Lekeition. Hemen Tiran, 6 aldaketa eginda Kanbados jauna. 6 aldaketa eginda, plantilla zabala du Kanbadosek eta, bueno, gaur aurrekalari gaztea sartu du Fontenla, estriborrean Kevin González, Roberto Carlos Costas Gerrian da Marcos Peña kontrankean, eta baborrean, atzoanketi joan zen Christopher González espaldara pasadu, eta Raúl Couso eta Pablo Gartzia sartu ditu. Aldaketa asko gaur Tiranen. Atzo etxeko estropada zuten, eta bihar txapelketa herrian bertan. Horrekin erraz ulertzen da. Bueno, eta Kaikun bai. Kaikun gaur 3 aldaketa, eta aipagarria hankeko ezberdina ditugula. Hori da, estriborrean Jon Larrañaga sartu du, eta, bueno, Mikel Calleja lekitarra lehorrean da, eta baborrean Zumbeltz Perez espaldan, Xavier Blasquez, aurten estropadari jokatu ez duen
mutil gaztea 5. tostan, eta hankeko aldaketa Leandro Salbaño, hanketi baita lehen ere ikusi izan dugu, Salbaño hanketik, Baborren bezala estrigorretik, eta Kaikuk, aurreneko asteburun, 2 aldaketa baino gehiago egin ditu, 3 aldaketa. Hondarribia Urdaibai, Urdaibai Hondarribia. Parean dira, Kaiku segundu batera, Tiran 5. Hondarribian baditugu bai, aldaketak Ibon eta azken ordukoak ere bai gainera. Hori da, azken orduan, aldaketa baten berri eman digute, kontua da, Mikel Orbañanosek 6 aldaketa egin dituela. Aurrean gaur Gonzalo Carrion dugu, estriborrean Ugutz Bilbao, Jon Lizarralde eta Bikendi Altza sartu dira, eta Baborrean berriz Ekaitzaznar eta Beñat Egiazu. Eta emandako datuen arabera eta honen arabera, 13koen arabera, estropadei jokatu ez duena, atzo eta gaur Iñaki González da. Bueno, eta Urdaibai, atzoko garailea, eta hemen Salsamendik, Elortegi adibidez, kanpoan utzi du, Banjoren Bekerentzat ere atxedena. Hori da, 3 sartu ditu, Xavier Zuleika aurrean, atzo, Debarra lehorrean zen, Miguel Ángel Ruiz sartu da, Babor hankean, eta Ibon Bazterretxea Debarra, 3. tostan da. Horretarako, tostaldaketak ere egin ditu. Ea ba, Hondarribi eta Urdaibiren artean segundutxo bat lideraren alde, Hondarribiaren alde. Eta Kaiku eusten gaur ere, 2 segundura. Tiran 8ko atzerapenarekin, eta hemen Jon Salsamendik estropada atarian Euskal Telebistari esandakoa. Taldia aurrena lortutakoakin oso harro eta oso posik. Gaina arraunen guztu hainez da, aurreneko pausua hori izatea disfrutatzen hasteko eta estropak irabazten saiatzeko edo aukerak izateko. Orduan bat ematen metzatze bali mau atzo irabaziko genulako hemen dantzan egiala. Nere ingurun bat emat dantzan ikusten bali maet, zeitun apartatuko nere ingurutik gan, oseak bai taldeko arrolari izan dara. Oseak horixe da ekipoak duen egoera momentu honetan. Baina nik uste Euskadiko txalpeketa beak galtzen dula. Eta motibo oso simple eta errex bategatik gan. Iruditzen zain nahiko entidade badula txapelketa horrek eta nahiko garrantzi bat talde guztiok aldeun mailik onenarekin txapelketa hori disputatzeko. Diotenez, gaur 3 eta 4 bat eta 2 baino hobe, baino, esan dizut, Santo Tomas bezala ikusteten sinistikoet. Kalei buruzko hausnarketa, txapelketari buruzko hausnarketa baita ere. Asteburu bat behar duela Euskal Herriko txapelketak, hori esan eta esan. Baina hori, azkenean klubetako agintariek eta federazioko buruek eta guztien artean adostu behar dute hori. Eta bueno, orain hemen dugu lehia, eta gaur San Miguel Ligaren eguna da, Boiroko bandera jokoan, Arousa itxasadarrean, Oriok lehen 4 eta 35, eta begira Hondarribia, begira Urdaibai, begira Kaiku. Tartea oso txikia baita. Bai, baina tira ikeragarri urruti gaur, Hene. Lehen biziko luzean tiranek 10 segundu, bai, galdu. 4 eta 35, Oriok markatutako kronoa, ea orain nola datozen. Hondarribik orain 2 segundu Urdaibairi, 5 Kaikuri, 10-11 Tirani. Orain baldintzak zeharo aldatzen dira, Begira, David Alvarez dagoeneko makurtuta. Gaur ere, ase etzana, zein ondo ikusten den, Tiraneko kuadrilan. Atzo esan genuena, 12 traineruetan, hausiek izango dira, atzera gehien entregatzen dutenak. Ea ba, segundu bat, Hondarribi eta Urdaiberen artean. Kaiku 2 traineruko atzerapenarekin, eta Tiran, oso estropada kaskarra egiten gaur, 11-12 segundu galduta, azken aurreko alitzateke, 12 trainerua kontuan hartuta. Estropadatik kanpo, 4. postua da, zelkapen nagusian, Tiran, eta gaur zopako aurrela segitzen badu, jaso dezake, Erne Ibon, aizea 40 kilometrotik gora, Bo, Hene. 40 kilometrotik gora, iragarrita bazegoen, tartek aurrelako ufadak izango zirela, eta hor dira. Eta Hondarribiak burua hartu du, baina Urdaibai hortxe da eusten. 35 palan, Hondarribia izaren aurka, gaur behintzat, atzo egin ez zutena, lortu dute aurre hartzea. Atzo hasita duka, Urdaibai buru izan zen, ea orain, nola heltzen dion, egoera honi, Urdaibaik. Liga jokoan, Mikel, liga jokoan. Gero bukaeran jardun gora, puntuak eta zera, baina puntuak daude hor jokoan. Oso garrantzitsuak ere.
zorginkeriz betetako estropada ere mua baitira hemen Galiziako hauek ibon. Bai, Saltzamendik ere hori esan du. Ia Sanxenxon bederatzi garren izan, gero hurrengo gunean irabazi, eta esan Sanxenxoko oraindik ez du ulertzen. Urte bete pasadut, analizia egiten, eta horrelako estropa txarrik ez genuen begin. Gauza gertatu egiten dira. Aurten ere bai, momentuz. Hemen ikusten dena da, 7. minutura doaz, eta Hondarribia eta Urdaibairen artean, 2 segundu. Iaz ere, lehenbiziko bandera, Urdaibaik, 7. jardunaldian irabazi zuen. Ea ba. Hor da, Hondarribia, 2 segunduko errentatxoarekin, eta 36 palada Hondarribiak, 35 Urdaibaik. Ea ba. Hor, segundu bakoitza izaten da garrantzitsua. Segundu bat, pare bat ozta, hori arraunlariek hori nabarmen ikusten dute, pare bat aurre ere, gainera orain Hondarribia eta Urdaibai doazen bezala, elkarren ondotik. Eta Hondarribi, kabo baino 10-11 segundo bizkorrago. Banderari begira diot, gaurko lehiari begira. Eta Kaiku, 7 ere ibili da, baina hor da, 2 traineroko atzerapenarekin. Kaiku nolabait ligako 3. da, baina erregularra da, bere postu horretan. 3. postu horretan, oso erregular. Jadanik esan dugu, iaz lortu ez dutena, alegia Bizkaitarra hau arrankatzea onenaren pare, lortu duela dagoeneko, eta begira, hor 5 segunduan dabil, eta, bueno, Urdaibai, eta Hondarribia noski, ligako buruak horixe dira, baina badakite, Kaiku ere, zaindu beharreko aurkaria dutela. Segundu bat orain, Hor bestea izaten da, olako estropadetan treneruak abiadura nahiko antzeko handoaz, noiz jotzen duten. Patroiek, entrenatzaileak izaten dute. Bueno, noiz joko diau, 13 mutile izkatu, ia mutileak. Behin bakarrik eskatuko diat gaur. Behin bakarrik, baina eskatzen dudanean, eman. Minutu erdi izango duk, baina eman. Hor ere estrategia sartzen da. Mutileak noiz ikusten diran ondo, haizeak bera noiz egiten duen, hor patroia jakin behar izaten du. Momentu hori. Korrontea non saiestu edo baita ere, dana. Hori da, txirrindularitzan gertatzen dena, aurkariari begiratu, maldak orain gora, hau den ere ondo sentitzen da, hau terrenoa, hori egin behar du, baina patroiak 13 gizonekin egin behar du. Luze aurrera doa eta Urdaibai ere bai. Urdaibairen patio hoiek, hor ditugu, Hondarribi eta Urdaibai, azkeneko minutu honetan. Izugarrizko estropa da berriro bien artean. Azkeneko minutu terdian, Urdaibaik, 2 segundu jandizkio ama Guadalupekoari. Eta nire ustez orain, haize ufada, haundia orain ere. Begira, aurreak, treneruen aurre, erreparatu. Ea ba, pare-parean ditugu, Urdaibai branka aurretik sartu nahian, Kaiku 8 eta Tiran orain luze honetan hobeto. Lehenbizikoan galdu dute, Galiziarrek, gogotik. 10, orain 2 bakarri galdu dituzte. Argi ziabogari. Tosta bat aurretik, Bermeotarrak. Bai. Hala ematen du. San Juanek 10-0 bateko markatu du. Ea irteera. Begira ziabogak, lehen batzu. Barean, bai. Eleganteak biak. Eleganteak. Hortan ere, asmatu egiten Kaiku pixka bat zabaltxeago. Eta Tiranek ere bai. 11 segunduko atzerapena. Kaiku, Tiranek 14. Eta irteeran segundutxo bat adierazten digu GPS-ak Urdaibairen alde. Ea ba. 9:52. Hori da Urdaibaik lan erdita markaturikoa, Hondarribiak bat gehiago, gero San Juan, Kaiku, Kabo, Tiran, Orio. Hori litzateke zailkapena, eta ea ba. Kaikuko aurrekalariak, Larruzkainek, arrauna alde zaldatu du. Beste geutxe egiten diote. Horein, Urdaibai argi, Urdaibai argi, ziagogatik atera eta beste pare bat segundu. Bai, beste bat sartu dio eta Hondarribiari. Horein guztiek erritmo altxako dute. Arraunketari dagokionez, niri iruditzen zait, Urdaibai ohituagoa dagoela, bueno, bereien arraunketa horixe baita, erritmo sarriagoetara ibiltzea, ea orain. 2 segundo, lehen Hondarribiaren aldekoa ze diferentzia orain Bermeotarren aldekoa. Kaiku 13, atzean geratu da Kaiku, 13-14, ontzi bat orain Urdaibaik Hondarribiri.
Ontzi bat, ea Hondarribiak hau nola kudeatzen duen. Hondarribiak aurreko denboraldietan erakutsi zuen zerbait ondo egiten bazuen, hau zela atzetik oso ondo joaten zela. Aurten gutxitan ikusi dugu, ea egoera honetan, orain, une kritiko honetan, nola erantzuten duen. Beste bat, Hiru. Urdaibai eta Hondarribiren artean 3, Laura hor dantzan dabil. Eta duela... Progresioan doa, Urdaibai. 7. minutu terdian, Hondarribiak 2 segunduko abantaila zuen Urdaibairekin. Horrek esan nahi du, azken 4 minutuan, Urdaibaik 6 segundu sartu dizkiola, Hori da joera azkeneko minutu hauetan. Zaldiak aipatu dituzu leno. Kotxeetan bezala, Ibon. Bai, aurreko batean ere esan genuen, horixe galdetuko genuke gustora, Mutil bakoitzaren datuak eta honez eban bat mugitzen dik eta pixua eta indarraren arteko erlazio horiek eta ea ba. Kaiku erori eginda, Era ba. 16, 17. Lehenengo maniobran Kaiku tira baino 7 bizkorrago ibili da. Orain 4. Bien artean. 4 segundu. Ontzi bat garbi, Urdaibaik Hondarribiari. Estropadaren une hausia izan daiteke, Estropadaren orain txe puska dezake beste bat, 5 ere bai. Hor dabil dantzan, bai. Azkarrago doa Bou Bizkaia. Bai. Azkarrago doa Bou Bizkaia orain. Horiek airean joango dira, airean, Eta bandera izugarrizkoa izeteaz baldin badago, hemen dugu horrezko txandan. Urdaibai, kabo baino 20 segundu bizkorragoari da. Bai. Handia beharko luke. Treneru terdi, ia 2 treneruko abantaila Urdaibairena. Adek orain, handia esango du baina nekeri egia sentitu ere ez dut egingo. Hondarribiak ustailean ibili den bezala orain horri ikustea, Hondarribiaren aurre hori hola ikustea, ene. Taizea indartxu, jaun Andreok. 35 kilometro. Ufada latzak dira horiek eta gero oso luze gogorra dute, 4. Ikeragarri gogorra. Gero 31 eskutik Hondarribiak izango du, Estribordera jotzeko aukera. Lehen San Juanek eta Oriok horixe egin dute. Emaitzari dagokionez, etzai ondo atera. Eta, esan dezadan, Hondarribia gainera ez dela oso sale. Aldatu behar denean, aldatzen du, baina normalki kaleari heldu egiten dio hori Munarrizek. Bitraineru, 5, 6, 6 hori sendotzen bada, biontzi, Ibon. Bai, biontzi eder, orain beste une kritikoa Ziaboga izango da. Eta Kaikuri 6. Aurka izango dira, beste minutu erdiren batean, Ziabogan izango dira, norabideak eta nondi doazen ez dakigu, orain patroi bakoitzak bere trenerua kokatu beharko du, haizea alde, beraz, trenerua oso trabeska, hor gorkaran berri. Horrentxe, begira, trabestu du, eta Zuleikak barrura. Begira. 14 eta 45, hemen dator Hondarribia. 6 gehiago. 14 eta 51. Hemen Kaiku. Larruzka indugu, aurreko lanetan. Alegin bizian Zurina Gabera ere. Eta maniobra ostean, 6 segundu. Kaiku hortxe. Urdaibaik Hondarribiri 6. Kaikuk Ziaboga 19, Tiranek 24. Maniobrak amaitu eta 7 segundu orain Urdaibaik Hondarribiari. Bigarrengo irabaziko ote du ba, asteburu honetan Galizian, bitik bi. Bai, ala ematen du Mikel, 8 segundo, 3 treneru eder. Bai, hemen okerrik ez baldin bada, errespeto guztiarekin izan da, hainbeste merezi du eta Hondarribiak, baina 8 segundo. Keragarria litzateke, luze bakarrean aizearen kontra, horri buelta ematea, ez. Ondo ezik edo, aberierik ez dela, ez dirudi. Orain gainera, abantaila honekin, Urdaibaik Estribordera ere jo dezake. Hondarribiaren branka zeharkatu, eta Estribordera jo dezake, gorkaran berrik. 9, 3 traineru. Aurrela bukatzen bada, asteburu bakarrean, 2 estropadetan, kolpe derra emango dio. 2 bandera eta 4 puntu. 4 puntu. Lehen galdutako 6tik, 4 errekuperatu 2 estropadetan. Ez da broma, Ez denez broma.
Datuak gurutzatuta, argi dago bai Urdaibai eta bai Hondarribi lehen bitokitan finkatuak direla. Gero ordea, segundu gutxitan ontzi asko. Kabo, San Juan, Kaiku, Orillo, horrela legoke. Baina gogoratu, txanda oazi aurretik erreferentzia Kaboren azela. Kabo, Astillero, San Juan, Orio, Zierbena, San Pedro, Zumaia, Portugalete. Nik Kaiku eta Tiran hortxe ikusten ditut, borroka hortantxe. Kabo, Astillero, San Juan, Orio, lautreneru segundu batean sartu dira. Tiran ere begira, ondabilen, Orioren denboretan. Eta diferentziak horrezko txandan, koska handia, Ikeragarria. Kaiku hogeira, Tiran 26ra, tarte handiak dira. Begira nola doan, Bou Bizkaiaren aurre hori, gozo, nabigatuz. Bai, eta bere kaletik, Ibon? Kaleari helduz, hirugarren txandako entrenatzaileek badakite lehenbiziko eta bigarren txandakoek zer egin duten. Astillerok besteak beste, laugarren kaleari eutxe egin dio. Eta momentuz badirudi, joera badakar, Bou Bizkaiak pixkat estriborrera, baina ez dugu ikusiko lehenbiziko kaletik sartzen, ez zait iruditzen. Galiziaren arteko konparaketa begira, Kabo, Tiran, Kabo. Beti beste burruka bat. Erne, bihar Galiziako bandera izango dute jokoan, Eguerdian, ez da amaiketan. Broma gutxi. 10 segundo, Ibon. Bai. Bederatzi, 10, Urdaibai aurretik, indartxu. Orain Hondarribiak ez barkatu, Bou Bizkaiak, pixka bat sufritu, eta sufrimenduarekin gozatu bestelanik ez dute. Badakite, bere horretan jarraitzen badute, bigarren bandera eramango dutela. Bitik bi ederra da gero, Lau azte burutan, banderik eramanez, 8. eta 9. jardunaldiak biak. Bai, eta liderari irabazita, Hondarribik 6 garaipen eder, gaurkoak balio ikaragarri esango luke, itxaso zabaleko lehiei begira, Euskadiko txapelketari begira. Eta 2 egunetan, ondoko kaletik joan dira, eta 2 egunetan, 10 segundutik gorako tartea lortu dezake Urdaibaik. Atzo bai, gaur ere, bide horixe darama. Horra. Luze bat eta erdi ibili daurretik Hondarribia. Hori da. Hortik aurrera ja. 8. minutuan edo hasi da. Hori da. Azkarrago etorriz, Bou Bizkaia, 3. Puskatu egin dute, eta 4. ere, abantaila handitu sari dira. Begira, arraunketa dotore askoarekin. Eta horrein kuriositatea daukat ikusteko, ea erritmoa sarritzen duten. Kaiku, Kabo eta Tiranen arteko datua dituzue. Kabo, Tiran baino 3 bizkorrago, baina hemen bandera Urdaibairentzat izango da, Jaun Andreok. Asteburuan, 2-2. Hondarribi 11-12 segundura da. Kaiku 22, Tiran 26. Ze estropada ederra Bermeotarre gaur ere. 35 palan doa zarraunean. Badakite, bandera, trapua eta kertena biak dagoeneko, bereinak direla, eta biharkoarekin. Hemen alperrik igotzeak, horrek ondoriak ekarritzake bihar, eta bigarrena. Hau aldaketa, Jaun Andreok, asteburu honetan Bermeotarrek hemen zor ginen leku honetan. Garaipen garbi eta ederra 20-0 Bermeotarrentzat. Bigarren Hondarribia. Bai Hondarribi. Bere kaletik Hondarribia. 20-15. Hemen dator Kaiku, Tiran ere, hemen bertan. 21-eko atzerapenarekin Kaiku, eta 25-eko atzerapenarekin Tiran. Beraz, 3. gaur Kabo, 4. Astillero, 5. San Juan, 6. Kaiku, 7. Orio, 8. Tiran. Gero, Zierbena, San Pedro, Zumaia eta Portugalete. Eta bezarkadak nola ez ba, Bermeotarren artean, ikaragarria egin bai dute asteburu honetan. Ibon? Kolpea eman diote, ligari. Lehen ere esana genuen, orain arte Hondarribitarren nagusitasuna, nabarmena izan da, baina zelkapenean halako zulorik, ez zutela lortu, guretan ikusitakoak, horrelako islarik ez zuela, zelkapenean, eta begira, 2 egunetan 4 puntu, lortu ditu Urdaibaik, aldaketak eginda, eta, liga bizi-bizirik dugula, bakarren batek, esan zuen, lehenko aztean, liga zea, Hondarribiak egina dauka, eta Hondarribiarek ere, bazekiten hori ez da gutxiagorik ere oraindik,
abuztua iraila osoa falta da. Nando Rua hor begira, atzean nola jarria den. Atzo, baborranketik jokatu zuen, eta gaur estriborranketik. Hemen zelkapena. 20-0 Urdaibaik, Hondarribiak 20 eta 15, atzo 16, bi ontzien artean gaur 12. Kabok, 20 eta 24, egun ederra Kaboko entzat, etxean, zaleen aurrean, hilberria den sortzaileari eskaintza ederra. Demoraldiko onena, etxean. 4. Astillero, 5. San Juan, 6. Orio, gero Kaiku Tiran Zierbena San Pedro Zumaia eta Portugalete. Eta Kabok 20 segunduko atzerapena, 15 segundotan begira zenbat ontzi. Bai, eta 5 segundutan, Kabo eta Kaikuren artean, 5 segundo, eta zenbaten markaizu sartu diren. Eta Oriok, Kaikuri, euneneko bakarra sartu dio. Oriotarren alde? Gustura dira, Kabokoak begira. Kabokoak, eta ze keinu polita, Kabo eta Tirango arraulariak ere, Kabokoei txalo sorta eskaintzen. Eta zailkapenean, 101 puntu Hondarribiak eta Urdaibai 2 puntura. 4 puntu jandizkio, asteburu honetan Urdaibaik Hondarribiari. Elkarrizketa egiteko moduan garen, hementxe dugu eta gure aldamenean Aranburu jauna. Eta une batetik bestera izango gara elkarrizketa egiteko moduan Bermeotarren presidente jaunarekin. Agustín Aranburu, zorionak, enhorabuena. Menudo fin de semana, menuda exhibición, iba a decir, hoy en unas condiciones de regateo muy difíciles. Sí, la verdad que ha salido muy bien las cosas. Esto ya sabes, estás en la ola arriba, estás en la ola abajo, ahora para que estamos arriba. Que continúe arriba mucho tiempo la ola. Ha costado amarrar la victoria, pero al final 2 en un fin de semana. Esta vez las meigas gallegas han sido favorables. La verdad que sí. El año pasado también ganamos el Moaña, se nos da bien. Hoy aquí también. Yo creo que estamos empezando a despuntar como todos queríamos. A ver mañana en Lekeitio lo que pasa, que mañana será otro cantar. Campeonato de Euskadi muy atractivo el de mañana. Pues sí, estamos andando muy bien aquí los votos que vamos a participar mañana. Y yo creo que va a ser bonito. Tan bonito como esto, mejor. Y la liga se ha puesto muy interesante. Hemos tenido un dominio de Hondarribia en las primeras jornadas, pero estáis solo a 2 puntos ahora. Sí, han venido las regatas que nos favorecen más a nosotros y parece que lo estamos aprovechando. Y que siga. Muy bien, pues a disfrutar y buen viaje de regreso a casa. Nos vemos mañana en Lekeitio. Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko Aranburu jaunari eta berehala ikusiko ditugu bandera hartzen Bermeotarrak. Eta guk ere protagonistak gehiago hemen, une batetik bestera. Esan beharrik ez, Bermeotarren poza gaur ikaragarria dela. Pentsa, bi bandera lortuta, Euskadiko txapelketaren hasieran. Lehen ere esana genuen, Bermeok azkeneko urtetan erakutsi du, joerari erreparatuta, denboraldiak aurrera egin ala, emaitzei dagokionez, orduan izaten duela, usto orduan jasotzen duela, irailean eta bar, eta aurten ere, lehenbiziko banderak uztailaren bukaeran, ari direltzen, eta norbaitek zalantzarik bazuen, talde honen inguruan, baldin bazuen, inork usatu egin du, begira. Polo, Zabala bera, gaur kontranketik, joan den David Iglesias, Gorka Aranberri bera ere, pozik, hori garaipinaren, lori hori izaten da, bestia, oso. Orantxe Bermeotarrak bandera hartzera, eta hementxe dugu jator beti bezala Francis González Etxaberri, estropadaren hausnarketa egiteko, bigarren tokia, lidertzari eutxi, baina asteburua ez da nahi bezain ona izan ez? Noski, nahi bezain ona ez, baina ez dugu esan behar txarra izan denik, guandik mantentzen gara hor lidertzan, ikustu estropada honak egin ditugula, baina segurazki egoera honek, aize egoera honek guri kalte gehiago indigula bestei baino.
zuen ontzia, itxaso leunarekin eta beste baldintza honekin oso nagusi izan da asteburu hau benetan arraunerako zailtasunez beterikoa izan da, ez? Bai. Denentzat. Bai, denentzat, noski, baina nik uste dut eguraldi honek, haize honek ekipo gurea bezalako ekipo harinei kalte gehiago egiten diela. Ekipo indartsuak edo pisutsuagoak kalte gutxiago agian, eta nik uste dut hor egon dela koska. Lidertzari eutxi, 2 puntu hor dituzue, eta bihar Euskadiko txapelketa beste erronka balek eitio. Bai, beste erronka berri bat, eta bueno, nik uste joan behar dugula, jakinez gauzak ondoin eskero hor egon behar dugula garaipenaren burrukan. Ederki, animo eta bihar arte. Bale, eskerrik asko. Idaion egin, Frantziz González Etxabarriren azalpenak eta azalpen garbia, Ibon, horrelako baldintzetan badira, fizikoki, nolabait egokiagoak izan daitezken perfil batzuk eta horiek esan dugu emanaldian ere bai. Atzoko estropadaren hausnarketa eginda nahiko garbi antzeman daiteke hori. Atzo bintzat aizearen aurka puskatu zuen Urdaibaik, gaur bigarren luze erdian hasi da, azkarrago joaten, hirugarrengoan aizearen alde ere, hori zabaldu egin du, Frantzisek berak esan du, eta orain arte ikusi duguna ligan hause da. Bueno, baldintza leunetan, Hondarribiaren gurutze abiadura, kruzero abiadura, handiago izan da, nabarmen, aize hauekin eta, asteburu honetan, sorte aldeko ez, baldintzak bezalakoak izango dira, baina hemen kontua dago garbi. Ligan, goran, biak daudela, azkeneko urte hauetan, azkeneko 3 urtetan, Hondarribia Urdaibai Hondarribia, hori esek direla, dominatzaileak, Kaikuk koroa irabazi eskeroztik, eta iruditzen zait, hemendik eta iraila bukaera arte, estropada biauen artean, eta biauen arteko porrokara, beste ere bat ere, sartuko da. Sartuko da! Liga irabazteko ez, baina banderaren borroketarako, Kaiku horre hongo da, bihar, besteak urruti xeago ikusten ditunik. Bueno, lidertzan Hondarribia eta Mailotori jasotzera doa Amunarriz, 101 puntu Hondarribiak, 89 Urdaibai. Bien bitartean, patroien zelkapenean Olideni 3 gaur, Aranberrik 2, Iban Gomezek 1 eta Gorka Aranberri da, goian eta gero banderarekin batera elastiko txuri hori ere, Lakaixarena, Aranberrik hartuko dugu. Hori ere, bai, asteburua benetan ezin borobilagoa, atera zai Bermeotarrei. Hor da, Joseba Amunarriz, Hondarribiak eutxi egin dio, baldintza gogor hauetan lidertzari, baina hor dira, Bermeotarrak ate joka, esango dugu, Ibon. Bai, zalantzarik gabe. Atzo aizeare, eguraldia izetxoarekin, gaur ere bai, bihar, pixkat ligatik kanpo, egutegian gorriz markatutako data bat izaten da, aurten, bezperan jogautako 2 estropadek baldintzatuta, biharko itxasoak guztiz bezalako izango da, eta gainera lekeition, han badakigu batetik joan edo bestetik joan, nola aldatzen diren kontuak, eta egia esan biharko egunari begira, Euskadiko txapelketa ezin gustagarriagoa geratu zego. Eta han ez da aize olaturik izango, han baga tokila da. Ziaro ezberdina. Aize olatu ere bai behar bada, baina bestelakoa. Itxaso berdea. Ondoko hori da, eragin handiarekin. Egia esan ez dakit, asteburuetan zer itxaso dabilen, eta begira, gaur etxera aliatu eta lehenbiziko gauza ez dakit, baina bigarrena hori egingo dugu, itxasora joan eta ea. Aizeari eta itxasoari begiratu. Izugarria Jaun Andreok, Bermeotarren poza, gaurko leia honetan estropada handia egin dute, atzo ere bai eta posez gainezka zalantzarik gabe Bermeoko mutilak. Hor da elastiko txuria lehenengoz, Gorka Aranberrirentzat. Eta lehen ere korrika eta presaka edo esan dugu, zein geratu diren kanpoan Mikel, gaur elortegi kanpoan zen, Txapaz, Banorenbek ere bai. Eta, aipatzekoa, atzo hanketik, Fernando Rua horretik jokatu zuela, gaur Estribo hanketik jokatu du, biegun eta mandera gaur Miguel Ángel Ruiz, sartu da horra, eta eginduna jone da, Rizi Iglesias kontrankera ekarri du, Txila 3. tozara, Estribo Zabalak eta Berzaitzek, hortxe jarraitu dute. Eta gero, komodin lanetan da bilena, Mikel Azkarate, gaur 5. tozan, jokatu duen Hondarrutarra. Hor da, Tragotxoa, eskaintza eta berehala bandera. Boiroko bandera, Urdaibairentzat Jaun Andreok.
Hortxe da bandera astintzen Gorka Aranberri. Atzo bandera irabazi eta hotelerako bidea 8 kilometroak korrika egin zuten estropada eta gero. Begira nola zaintzen diren, Gero nahi ikusi genuen, bere autoarekin. Sakrifizio eta begira. Horrek azkenean sakrifizio horrek. Usta jasotzen ari dira, Aranberri eta Enparauak. Zorionak Bermeotarrei eta zorionak arraunzale guztiei. Galiziarra etorritakoei eta bertakoei. Eta Euskal Telebistaren bidez estropadak ikusten jardun zareten guztioi. Ontzibarrura zartu eta arraunak orantxe altxatuko dituzte Bermeotarrek. Berehala harri jasotze zaioa ere bai Euskal Telebistan ikusgai eta gogoratu bihar Lekeition arratsaldeko 6etan hasita Euskadiko txapelketa izango dela. Emakumeak lehenengoz, emakumeak aipatu Zatzo Gipuzkoako ligan Ibaika Orio eta San Juanen aurretik izan genuen, bihar ikusiko ditugu emakumeak ere Euskadiko txapelketan, eta gero gizonezkoen leia. 6etan hasita, asteburua Jaun Andreok Galizian ikaragarria izan da Bermeotarrentzat. 2 bandera irabazi dituzte, eta zailkapenean ikusi non kokatu diren. Bigarren bai, Hondarribiaren atzetik, baina 2 puntura. 101 Hondarribiak, 89 Urdaibaik. Eta gora arraunak, Horentxe. zorionak Bermeotarrei, zorionak Urdaibai. Estropada mamitsuak ikusi ditugu, aitzetsuak ere bai, baina estropada benetan interesgarriak ibon. Eta lehenbiziko bitxandak ere bai, oso dotorea joan dira. Batetik Kabo eta San Juanen artekoa, gero Aztilero eta Orioren artekoa, eta egia esan, ia bihar gaur bezalakoa ikusten dugu. Ea eskerrik asko, agur bero bat guztioi Galiziatik.